Potxe eta lotx, bai esan. Kaixo lagunok! Ondo pasatzeko prez? Bai! Ongi etorri, hau da? Potxe eta lotx, bai esan. Bueno. Badakezue gure bideo podcast honetan lanbideen inguruan hitz egingo dugula. Eta horretarako Euskal Herriko langile desberdinak gonbidatuko ditugu gure etxera. Bai, hori da, lotx oso ondo esan duzu. Eta horrela, lanbideen inguruko gauzatxoak jakingo ditugu anedotak, historioak, gauza politak. Bai, azken finean hori da. Guau, ze ondo. Bai. Atzi egingo gara, ez da? Bai, serio, hori da. Gaurko aurkeztu egingo dugu, asmatzen duzuen ze lanbide dan. Hori da, Ea, ni hasiko naiz, Zu hasi, lotx. Gaurkoan, naturarekin harreman handia duen lanbide baten inguruan hitz egingo dugu. Animaliak zaintzen dituzte, baina ez dira albaitariak. Hori da. Landarekin hitz egiten dute, baina ez dira lorezainak. Beraiek dakite ondoen jaten ditugun elikagaiak nondik datozen, eta nola hazten diren, klaro. Azkenengo pista, Etxe handi batean bizi ohi dira, zelai zabalez zinguratuta. Wow! Nortzuk dira? Baserritarrak! Ze ondo, Potx. Bai. Gaurkoan baserritarrak... Baserritarrak egongo dira, ze ondo eta ze posi gauden. Ze posi gauden. Lotx! Tiki. Mira. Hartu, bai. Potxe eta lotx, bai esan... Bai. Guau, ze ondo. Lotx, da Amelia. Amelia. Esango dugu pasatzeko. Ireki, noski. Amelia, irekiko dizugu. Bai. Txin. Izo. Aurrera! Yeeey! Amelia! Ze ondo, Kaixo, Amelia. Ongi etorri. Eskerrik asko. Txalo. Zer moduz, Amelia? Oso ondo. Ondo zaude. Bai. Amelia egin dugu zuretzako aurkezpen bat. A ber, ba. Ia asmatzen dugun. A ber. Zuk esan, Amelia. Ondo goaz? Oso ondo. Vale. 74 urte. Bai. Baserrian jaiotakoa. Hori da. Baserrian. Baserrian. Sukaldean edo... Ez, gelan, baino baserrian. Gelan. Orduan, baserritarra, benetakoa. Hartzaia. Hoixe bera. Gaztagilea. Baitare. Hori pakean datorrez da? Hori da. Hartzaia izan ezkio. Hori, claro, gaztagilea derrigor. Claro. Eta gero, baserriko jubilatua. Txalo handi bat. Hombre, Amelia. Horre zer esan nahi du? Baserriko jubilatua, Amelia. Baserriko jubilatua esan nahi du, hankak seitzen dien arte, eta burue ondo alima dago, jubilau hori bukatzen danen egiten dela. Hori. Oso ondo. Bueno, segi hola urte askoan, Amelia? Oso ondo, eskerrik asko. Bueno, Amelia, lehenengo galdera. Zu txiki-txikitatik baserritarra ez da? Bai. Eta, esan? Jaiokeratik, pentsa zenbat urte, lotx. Claro. Eta malau. Bai. Eta zuk uste duzu pertsona bat baserrian ez dena jaio baserritarra izan daitekela? Hau da, nik 25 urte ditut eta baserritarra izan nahi dut. Bai, izan daike. Bai. Bere lanak eta ikasten balin baditu eta hango martxea hartzen balin bado, izan daiteke baserritarra, gogoa balin badauke eta laneako gogoa, izan daiteke. Amelia, esan egia. Imaginatu Bilboko bat, iriko bat, maitasun handia bilbotarrei. Ikusten duzuzuk baserrian? Ez dakiz zer esan, Nik uste ne baietz. Berak uste du baietz. Esan daitekela. Esango dugu baietz. Bai, ez naiz atrebitzen ez esatea. Ikusi gabe. Bestela, Ameliaren baserrira joateko eta ikasteko, Ameliak erakutsiko, Euskal Herriari mezu bat. Mezu bat. Praktikak egin daitezke zure baserrian, ez da? Bueno, bai. Bantxen ere badago bat. Hartzaiak praktika egiten. Gomiztegi? Gomiztegin dagona, baino gero gure txea praktikak egitea tortzen dana. Bai? Bai. Eta probatzen dute? Bai, honek bai oso ondo. Bai? Bai. Hau, naparra da. Naparra da, bai. Kasta honekoa? Oso honekoa.
Jo, Amelia, zu bai aprobetxatu, No, hombre, eskuke ondo etortzen die baserrira. Imaginatzen dut, Hoxe dut. bai. Bai. Amelia, kontatu orain hola zabitzela, badaukazuela anekdotaren bat baserrikoak, graziosoa. Esango dizut, oain haitugean esaten haitugean. Bai. Hirietako personak ondie gure etxen euskera pratikatzen. Euskaltegia. Horik anedotak eukitzen ditu, Bai? Bai. Arra adibidez? Eta, bueno, egun baten jun behar gendun, festa batean, txekoak, Bai. eta gure aita ere, oso dotore jantzi zan, eta danok oso dotore. Eta esan zigun horrek, mutil horrek. Ze Dorotea jarri zeaten. Ze Dorotea jarri zeaten. Esan nahi zuen, oso dotore jarri. Eta horrelako, euskaraz ikasten nahi dan, olako celebrekerik izaten ditu, ez? Bai, hori da. Ez du importa ondo edo gaizki, kontua da egitea. Eta esatea, hori da. Eta esatea, ez da? Berdin da, dotorea edo Dorotea? Edo Dorotea. Amelia gaur ez oso Dorotea zaude. Bueno, ez da arresa, baina, bueno. Bai. Ez da, ondo pasatzeko, klaro. Ona. Bueno, gai teknikoak. Gai teknikoak. Teknikoak. Bueno, leheneko galdera, Amelia. Beste bat. Artzaia izateko makila bat, makila erabili behar da? Beti makilarekin ari zarete, Bai, Hola, pum, egiteko. Hori garrantzitsua da? Oso garrantzitsua. Artzaia izateko makila da, lan tresna. Azkenean lanpostu importantetarako alkate izateko makila behar da, eta hartzaia izateko baita ere. Polizia izateko ere, Eta polizia izateko baita ere, baina, eta hartzaiak, makila behar du, oain ez da hainbeste ibiltzen ez, ardiak zaitzen iskinatan daola, baina lehen, siesta txiki bat eiteko ere balio izatezon, makileak. Hola, koiatuta. Jarri hola, eta... Bai! Kaixo, bai. Guk horrelako gauzak ez dakizkegu, Ez. Bueno. Eta zer egiten da makiakin siestaz aparte? Siestaz aparte, ibiltzeko launtzen dizu, ardiak atzera bialtzeko, edo apartatzeko, edo gauzak egiteko. Txakurrari erantzeko. Egiteko horrela. Lagun da, zure hartzai txakurra. Gure alua. Lua. Normalean lagun izaten dira. Lua eta eder dauzkagu. Lua eta eder. Bueno, pues, agur bat, lua eta ederrentzako, ondo pasatzeko. Bai, polita direlako. Bueno. Hori da, galdera teknikoa. Venga. Zenbat animalia dauzkatzue, baserrian? Bueno, guren ibiltzen gera 300 inguru ardiekin. Bai. 300 ardi? Bai. Baina hori asko da. Zer manejatzen da hori? Bueno, 10 edo izan, lana gehiago ematen du, baina... Biztan da? Baina ondo manejatzen dituzu, lekuk eta ondo balima dauzketzu, ez da problema. Lana baten duela. Baina hori da, bakoitzak orduen zenbat ardi jetzi behar ditu? Bueno, baina ez da danak batea jesteko ez diegoten sekula. Ez? Ez, batzuk dia gazteak, beste batzuk geroago ume egiten dute, eta beste, hola, izaten da. Atxandaka. Amelia, eta zu jeisten dituzu? Edo makinan baditu? Makinakin jasten ditugu. Makinakin. Baina arkumak eta darenen, jaio berrik darenen, orduan, errekpeak pixka bat usteko, eta eskuz egiten da baita. Eta zela egiten, erakutsi, zela egiten da? Hola, txirritxarra. Hola, baina begira, Baina punteria egin, txirritxarra. Ez da izamurra, Ez. Ni behin zaiatu nintzen, eta ez da izamurra. Bai, inosne ateatzea ez. Ez da. Bai, Claro. Eta hor zer dauka, botoi sekretu bat, edo? Ez, hor eskuan tatika hori. Tatika. Tatika, horrela egin behar da, Tatika, grabatu behar dizugu tutorial bat. YouTuberrek jartzeko, bai. Oso ondo. Eta, Amelia, guztiak ardiak edo badaukazue beiren bat edo zerbait? Hauntzak. Hauntzak, baita? Bai, hauntzak. Hauntzak. 5 hauntz. 5. Bai. Nahikoa, hainbeste ardirentzako. Hombre, Nahiko eta sobera, ez da? Bai. Eta ze goten dira, libre edo goten dira
Bueno, oain, egoten dira, bai ikuluan eta bai larrean. Larrean. Eta udaran beti larrean. Oso, larre handia imaginatzen dut. Bai, bata eta bestean, egun baten alde batean, urrengoan bestean, aldatuz. Eta hori zergatik da, Ba, larre goxogoa eukitzet zaten, eunero. Osea, menu del día bezala, eguneko menua, hori da. aldatzen. Bai, zelai batzuk dauzkate gustuagokoak, beste batzuak ez zain goxoak. Ja. Baina ardia beti juten da aurrerazio goxoagoa. Bai, Bai, oso, zeak die, mimosok. Etzen zuiruditzen, ameletzen zuiruditzen, ardiak direla sardinak bezala. Hau da, sardinak? Ba, ez dakit. Guztia batera Guztia joaten batera direlako? joaten dira, Bai, eta egia bat, da. bueltatu orduko, guztiak. Guztiak, egia Bat da. juten balimada danak hautza. Bai, ez da, Bai, egia da. bai. Baina edarki zelaian txabaldutare oso politik egoten dira. Egoten dira, bai, bai. lasai daudela, Eta, lasai. Amelia, zuk ikusten duzu ardiak umeak egiten dituztenean? Zuk Bai, jaiotzak egin dituzu? bai, behar balimadue, bai, baina askotan erak bakarrik moldatzen die. Ah, bai? Bai. Bakarrik? Animaliak, natura, hori da, bizitza. Inteligenteak Bai, diran, Eta seituan jartzen dira zuti, eta esnea eraten dute, eta Ah, bai? ez dira gu bezalako tontoloak. Ja. Esklusiba, eta titularra. Titularra. Ardiak ez dira gu bezain tontoloak. Hoxe bera. Egia da, Ba oso Zer polita ona. da, Bai. A ber, galdera badaukagu hemen, ea zer iruditzen zaizun. Bai, Amelia. A ber. Zer dira, Hori oso, bai. baserri ingurutan, ikusten ditugun plastikozko bola handi horiek? Ba, hoiek dira, udaran, belarra haziken da, udaberrian hasten daia belarra hazten, eta gero, ba, egiten dugu, ebaki, pixka bale hortu, ez da ebidine oso bustia egon, eta gero, egiten dugu plastiko baten bildu negurako. Negurako, ero behar daneako, zati askotan, ba, negua baino lehen ematen hasi behar da igual, Ja, janik ez badago beste inun, claro. ba, bola horiek hasten ditugu, eta Eta hori egiten da, claro, kongeladoreak ez daude, igabane handiak ez horixe da, hori da. eta agian, Claro, Orduan, bedarra dago bola hoien barruan. belarra dago, bai, Eta eta gero, menua hortik baita hartzen ere da. oso lehortutar egiten dira, haiek fardoak egiten dira, edo bolak, baita, baina plastikori gabe. Plastikorik gabe. plastikorik gabe, plastikoa txarra da, bestela, baleak, Txarra behar danen, ba, ondo etortzen da plastikoa, baina erabilera, aber nola ematen zaion. Gero, ba, txukun jaso indardie, eta reziklatzera eraman, eta hori Hori da. dana. Eta hori ere makinekin egiten duzu, Amelia, zuek ez duzu horrela egiten, ez da bola. Ez, makina batek Elurra egiten bezala, du. Hola, bai. Guk jartzen ditu, hola, ilaran, belar mordoska bat, eta makinak egiten du, tragatu, trap, eta gero dana egiten donen, Bai. egiten du lotu, soka batekin, sare batekin, eta prest botatzen du. Amelia, baina zenbat, Eta gero, zenbat beste makina batek, ba, plastikoa jartzen dio. Begira. baina zenbat makina ez da hori garezia izan behar da, edo? Bai, galestia da, baina eskulana ere galestia da. Bai, hori Bai, ere hori egia egia Eta da. da. nekagarria, Eta Nekagarria. nekagarria. Bai, bai. Eta gero, baserrira jende gehiago etortzeko bizitzera modernizatu behar da. erreztasunak jarri behar dira. Noski. Lana Zer errez dira egiteko etortzen? modua. Egia da. Oso ondo, Bai, Hori da bai. zaintza. Gu ados gaude, zu ados gaude, Ni Lotx? guztiz ados. Gu ados gaude, bai. Amelia, eta orain beste galderatxo bat. Bota. Zuk, bueno, hortu ere izango duzu, ezta? Bai, kaskor bat. Txikitxo bat. Etxerako bakarrik. Etxerako. Bai. Eta zela dakizu, ze garaitan, ze landatu behar duzun? Bueno, badare, oain neguan, ba, ez da, batzak ez digoten oso, ez? Plastiko azpian egoten da, baina guk ez dugu asko egiten, ez den plastiko, eta, bueno, bakipula noiz aldatu behar dan, eta, bai, hori baita egoaldiak ere esaten du. Ez, iaztea bakoitzen, ez, zer daren, baina naiz garaia izan, ba, askotan lurra ize girotan dagon, eta begiratu egin behar zaio.
Hori da, erozin moduz ez da ibiltzeik lurra. Ez? Noski. Bustia dagonen, eiken da oso gaizki da. Eta ezin da. Lurra erabiltzea. Ja. Orduan, kaso egin behar zaio, ze urte dan, eta ze giro dan. Zenbat jakintza dagoen baserrian, Amelia. Ze inteligenteak Hori diran. horrela da. Bai. Egin behar duguna da orain, Amelia, testa azkarra. Guazen, venga, guazen. Hau azkarra egin behar da, Azkar, venga, guazen. Mendia ala ondartza. Mendia, Txakurra edo katua. txakurra, Baserria edo kalea. baserria, Animali gustokoena? ardia, Kirol gustukoena, ibiltzea, ibiltzea. Fruta bat. sagarra, Ze barazki gustatzen zaizu gehien? lekak, Zein gutxien? asa, Txikitako jostaiuri maiteena? tabak, Eta azkena lotx? Maritxu edo Bartolo? maritxu, Oso ondo! Amelia, oso ondo! Amelia! Trim! Entzuten duzu, Amelia? bai. Trim! Begira, hanik Potxetik igualdia. Potxe eta lotx bai esan? Lotx, Zein da? izaskun da. Esango diogu pasatzeko? Bai, noski. Bai, ireki, tri! Aurrera! Kaixo, Amelia! Izaskun! Kaixo, zer Izaskun! ondo, Amelia! Ondo, bai. Aizu, egatu nez flipatuta. Flipatu dut pila bat. Bai. Pila bat gauza egiten dituelako Amelian. Hombre. Amelia, nik ez oso kalekumea naiz. Bai. Bai, nik baserri eta hola, ez dut ulertzen gauza asko, baina, bueno, ikasiko dute. Igual, egunen baten igual ikasiko dut. Seguro bai. Zure Vale, praktiketara, oso Amelia, Ni igual dena. praktiketara. Hori, Zuela bai. Nafarroako tiparen moura. Claro. Bai. Vale, Begira, joango naiz. gero gainera matxe egiten duzu. Gero igual ligatu bingo. Baserrian ligatzen da, Amelia? Baserrian ligatzen da? Bai, hombrek. Uxe Bai. baietz. Oixe baiet! Agian, kalean ez dut ligatzen agian, baserrian probatu beharko dut, Amelia. Baina, baserrian igual aukera gutxiko, baina, gustokoa balimada dagona, Claro. saiak. Hori da kontua guztoko izatea. Izaskun, Oso ondo, claro. badakizu. Bueno, Amelia, nik astero galdera batek hartzen dut, hor batek galdera bat egiten dio gure gonbidatuari, eta nola ez basurire ekarri dizut galdera bat, Amelia. Oso ondo. Gaurko galdera, Olaiak egin digu. Olaiak. Kaixo, Olaia. Eta nahiko galdera kuriosoa da. Bai, badu bai. bera zalantza nahiko berezi bat. Entzuko dugu, a ver, Amelia. a ver. Ea zer esaten digu. A ver, ze zalantza. Olaia aurrera. Olaia. Venga. Kaixo, tio Olaia naiz, eta hau da nire galdera. Egia da txitak arrautzetatik jaiotzen direla? Ene, Amelia, hori ba, Olaiaren galdera. Egia da, ez dakit, egia da. Ze pena, zuek ez ikustea gauza hoiek, zeatik, oso politxe da, hori, ez? Izaten da, olioa jartzen da loka, Bai? Zer da loka? Loka ba, klok, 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 klok. Hori da, ez da zoratuta, Vale, ez da loka, zoratu egiten da. Loka da bagogotsua. Dauka olioak arrautza gainean egoteko gogoa. Eta orduan jartzen diogu arrautzak, eta bera egoten da, han gainean arrautzak bero-bero eukitzen, Claro. eta gero handik ateratzen dira txitak. Bera garaia ailatzen danen, ez? Han egoten da, 15-17 egun, Utsi gora, arrautzen asko. gainean, Oi, asko. bakarrik, uderateko, jateko, jaikitzen da, olio hori, ez? Eta gero, egun hori pasatzen dianen, ja, barruan, arrautzan barruan, txitak haunditzen nahi dia, eta eiken do plop, arrautzak, eta txita ateratzen da. Puma! Eta txita, eze polita hori. Oso polita da hori, Amelia, Oso ez da? polita da, eta gero goia lokanatzetik txitak, Claro. jutu dira. Oso ondo. Ba, oso polita da hori, eh? Bai, Oso polita eta izan zenbat txita izan ditzaket oio batek? Zenbat Egia da, arrautza, egia da. zenbat... Ba, bueno, jartzen dugu, behar remendo impar. Osea, 13, 15, bai? baina nik uste dut, behatzi, 13 jarri, eta, bueno, zenbat ateratzen dien. Claro. Denak ez dira ateratzen. Ja. Eta zenbat, sei sei? edo zazpi, edo...
Ez da gutxi, Ez da gutxi. Bat ekarriko dugu gure platora. Bai, Eta hemen edukiko dugu, bueno, ez platoan, ez da hobeto baserrian hobeto da. Ondona baserri. Ondona baserri. Ondona baserri. Beraiekan paseonan ibiltzen die, eta oialoke klik utxeiken die, eta danak berean akuten die. Ze polita, baso polita dira. Amak umeen parken bezala xe. Hori baina baserri style. Hori da baserri style. Hori da. Ai, trin! Izaskun! Trin! Bai, banoa ja. Trin! Ai, nor da? Izaskun! Deikari dira. Artu! Potxa eta lotx, bai esan? Aha, bai. Zein da? Xabitza onda. Zabetiko modura. Izaskun. Baina baliteke beste bat izatea eta bat espada. Itxara momentutxo bat, orantxa zabaduko izute. Eskerrik asko, zuri etortzagatik. Agur, pareja. Agur, ireki. Trin! Aurrera! Xabitza! No. Bueno, Amelia, gaurkoan ere kantu zoragarri bat ekarri dut, lotxi asko gustatzen zaiona. Baina hortarako, beira. Gaur kantu ere hegazti baten inguruan izango da, bai? Txeta bezala. Ea asmatzen duzuen ze hegazti den, bai? Asmatu behar dugu? Asmatu behar dugu. Oloro bada, baina ez da honen inguruan izango. Beraz, da hegazti bat, mendian ibiltzen dena hor goikoian, ea ze animali txikiren bila joango den. Arranoa, Arranoa. Badaukagoa bestia, Noski. Bai. Beraz, jarriko duzuzuk tonua? Bai, tonua. Gainera arranoak arriskutsuak izaten dira batzutan, ez da? Bai, indala gutxi olio bat... Hartu zigun, bai. Eta ikusi nintzen? Bai. Oi. Hori, koitadua oioa, Bueno. Baina, entxegatuko duguna da, baina besoak... Vale. Hori, bale? Gero horreago hasiko. Entzun zuek ere bai, ez da? Bai. Triangelo azuk maraka, oso ondo. Vale. Nahi zunea. Baina besoak ta eskuak guztiok ditugu ara. Zure egoak mugitu eta librea izango zara. Ta librea izango zara. Oso polita! Bai, agian gaizki datzi dizut letra, baina... Oso ondo. Baina oso ondo, Xabizaun, baina oso ondo. Ameliak improvisatzen da, baserritarra da. Noski. Beraz, nondik hasiko gara? Hasiko gara, basiratik, txori izan da... Tonua. Lagunok, saiatu abesten guk bezala. Ados? Bai, eta bestela, YouTubeen badaude gure bideoak. YouTuberen badaude, beraz. Sartu eta... Ikusi, Bueno, promotarte ederra egin duguna hemen, EITB podcasten. Venga! Txori izan da, egan hijoa, nahi dudan lurraldetara. Apamelia! Mugagabeko askatasuna, izugarrizko festa. Baina besoak ta eskuak guztiok ditugu ara. Gure egoak mugitu eta librea izango zara. Ta librea izango zara. Baina besoak ta eskuak guztiok ditugu ara. Gure egoak mugitu eta libreak izango gara. Ta libreak izango gara. ¡Se polita! Amelia zoragarria, emozionatu egin naiz. Gustatu zaizu? Bai. Horrengoan, abesti hau abestu arranoari eta agian joan egingo da. Beste ketorri bai, deskuratzen. Claro, imaginatu, Hor, arrano banda guztia. Bueno, Amelia lehenengo eta behin mila eskerretortzagatik. Hori da, txalo bat Amelia. Txalo bat Ameliaren txako. Vale.
Aupa, Amelia. Eskerrik asko. Amelia! Eta gero eskerrik asko Xabi Sound, gaurkoan ere kantu zoragarriak tortzagatik, bai? Eta eskerrik asko noski zuei, hemen egoteagatik. Bai, Mila gurekin esker, egoteagatik. hori Mila da. esker, urrengo astean ere hemen izango Hemen izango gara zuekin. EITB podcasten. EITB podcasten. Ezaztu. Hori da, eta bien bitartean ondo segi bai. eta jarraitu gure sare Sare sozialak sozialak. abildua, botx eta Hori lotx. da, Eta gero, botx eta nahi lotx. zue abildua EITB podcast ere bai. Ere bai, Hori ere guztia. oso ondo dago jarraitzea. Hori bai? da. Bueno, agurre, agur bagoatzen. guztioi. Bueno, urrengor arte, ondo izan! Ondo izan! Hurray! Hotz eta lotx, bai esan.